Zergari deritzo administrazioa publikoak zergatikoi eskaintzen dizkieten euskaldeta hiru zaitela, hiru zaiteta horiek izango ziren gutxikorrak, proportzionala, eta tributuen bidez lortzen da dirua zerbitzuak eskaintzeko. Zeharkako zerga, zeharkako zergen barruan hiru mota, balioerantzaren gaineko zerga, ondare eskualdeketak eta errentzak juridikoen gaineko zerga, eta zerga berezia. Balioerantzaren gaineko zerga edo bez eta kontsumarizatzen ziren zerga. Azken kontsumitzaileak ezatzen du, eta produktu bat ibireprimeren arabera uniko bat ezartzen zaila, eta hori ordaindu behar da du bai enpresariak bai kontsumitzaileak. Enpresariek jartzendakoaren arteko diferentzia ogasunari ordaintzen diote. Ogasuna jasotzen du eta diru horrekin zerbitzuak ematen ditu. Ondare eskualdeketan gaineko zerga, zerga monta da ekarrakoa. Jasotzailean gora egonkia, tarifatuko bat daude, horrek dira ondasun gehiaginen eskualdaketak, etxe egiten eskualdaketak, goizko etxe egiten eskualdaketak, eta ondasun elektroren eta haren eskualdaketak eskualdaketak. Kotak egiten digitarriak tipo aplikatzea manatzen den bozua, ez daude eta ordaindu beharrekoa kota gara. Ekritzia juridiko dokumentatuen gaineko zerga, edo EJS dela mozioaren aurrean azikiak edo eta administrazio zein merkataritza arloko dokumentu batzuk utilizatzean ordaindu behar dela. Ondasun egiesinak, obra bereko aitorpenak, dokumentu administratiboak eta merkataritzarako dokumentatuen gainean da. Foru Aldundiak jasotzen du diruak zerbitzuak emateko. Zerga berezia, fabrikazio zerga berezia, hidrokarburaren utilizatuko salmentak, garraioen zerga berezia. Eta gure hondizu izan da, zerbitzu eskaintzen diren ez duzgarrian dela diru behar izazia eta bertarako zerrak izazia. Eta sektore publikoan nean dagoen pertsona kantidazia, alkatzea, garbitzaileak, soldata bat, jasua egotela eta kontuan hartuta inbeste zero dela publikoan. Hau izan da.